misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zausua eta gure pekatuak barkaturik eman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hoi jainko, zure erreinuko bateak irekitzen dizkiezu, urez eta espiritu santuaz berriz jaio direnei. Indartu hauen baitan, zuk emandako grazia, pekatu guztietatik garriturik, zuk hitzemandako doaiak lotu izaten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta espiritu santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, honela itzen zien Estebanek, herriari, zaharrei eta idazlariei, lepa gogorrok, bihotzez eta belarriz, jentin zeratenok. Gogor egiten diozue beti, zuek espiritu santuari, zuen gurasoek bezala zuek ere. Izan alda profetarik, zuen arpasoek eraso ez ziotenik. Haiek zintzoaren etorrera otsegiten zutenak hil zituzten. Zuek orain zintzoa bera saldu duzue eta hil. Aigeruen eskuz hartu zenuten legea eta ez duzuen bete. Haren hitzak entzun da, bere bihotzak amor zure hartzen zitzaizkien eta hortz karraskaz zeuden haren kontra. Estebanek berriz, espiritu santuaz beterik, zerura begiratu eta jangoikoaren aitza ikusi zuen, eta Jesus zutik jangoikoaren eskuinean. Eta honela esan zuen, horra, zerua zabalik ikusten dut, eta gizonaren semea zutik jangoikoaren eskuinean. Orduan haiek, garrasika, beren belarriak itxi zituzten, eta denak batean gainera etorri zitzaizkion. Herritik kanpora bota eta harrika ematen zieten. Testiguek Saulo zeritzan gazte baten honetan utzi zituzten beren soilanekoak. Estebanek harrika ari zitzaizkion bitartean otoitzal esan zuen. Jesus jauna, harrezazu nere arnasa. Gero belauriketurik huts handiz esan zuen. Jauna, ez ezarri horien gain pekatu hau. Eta hori esan da, azken arnasa zuen. Saulo berriz, ontzat ematen zuen, Estebanen hiltzea. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Zure eskuetan uzten dut jauna, nire arnasa. Zure eskuetan uzten dut jauna. Izan zakizkit arkaitz ni gordetzeko, gaztelu sendo ni salbatzeko. Zure eskuetan jauna, zu baizaitut arkaitz eta gazteru, zure izenagatik eraman azazu eta gidatu. Zure eskuetan jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa santuaren ingurutik. Aldi hartan, jendetaldeak honela esan zion Jesusi, ze ezaugarri egiten dezuzu, gure ikusita, guk zugan siniz dezagun. Zer egiten duzu, gure gurasoek basamortuan marajan zuten, zeruko ogia eman zien jateko, idatzi duen bezala. Jesusek erantzun zien, egiaz diozuet, etzin zuten Moisesek eman zeruko ogia, nire aitak ematen dizue zeruko egiazko ogia. Jangoikoaren ogia baita, zerutik jaisten dena, eta munduari bizia ematen diona. Orduan haiek, jauna, emain duzu beti ogi hortatik. Jesusek erantzun, ni naiz biziaren ogia, nigan aratorrena ez da gosetuko, eta nigan sinisten duena ez da behin ere egarrituko. Jaunak esana.
Entzun dugu, gaurko nire irakurgaian, Estebanen martiritza. Jesusen ondoren, bere odola isuri zuen lehenengo kristauaren martirioa. Esteban proto-martiria esaten zaio horregatik. Eta garai hartan ohitura handia zegoen bezala harrika hil zuten, heriotz gogorra benetan. Haiek ohartu ziren, ez zeukatela inongo argumenturik berari erantzuteko. Sanarriaren aurrean, hizketan hasi zelarik aurreneko gauza, atzokirako baian agertzen zitzaigun, danak begira geratu zitzaizkiola eta aingeru baten arpegia bezala sumatu zutela denek. Pentsatuz, pertsona honek ez du inongo gaitzik egin. Eta gaurkoan hizketan hasi zen, baita lehengo profetei egindako injustiziak eta salatuz, eta Jesusi egindakoa, baina gogoraziz, Jesus bizirik ikusten zuela, eta horrek izugarrizko aborrazioa eman zien Sanhedrineko gehienei behintzat. Esaten dugu, Lukasek garrasika hasi zirela, belarriak itxiz ez entzuteko Estebanen zioena. Ezagez itxukeria ze amorrua zaukaten bere kontra, eta hiltzera eraman zuten. Inongo krimenik egin ez zuen pertsona, inorik kalterik egin ez ziona, bakar gogorasi zieneko Jesus piztua zegoela, eta aurrekoek profeten kontra egindako injustiziak bezalako beste injustizia bataiek ere burutu zuten, eta horregatik eraman zuten harrika hiltzera. Esaten digu Lukasek, haien artean, ez harrika aritu ziren artean, ez harrik bota zituzten artean, baina bai talde horretan Saulo izeneko gaztetxo bat zegoela, eta harek gorde zituela soingainekoak, kapa moduko horiek berak gorde zituen, eta gainera Lukasek aipatzen dugu, segur asko Pablorekin hitz egiten, ontzat ematen zuela Esteban modu hortan hiltzea. Saulo honek ere ulertzen ematen digu bere konbertsioa, bere bihotz ulertzea zenbaterainokoa izan zen. Zenolako amorrua zeukan kristauen kontra, eta gero jarduikoak nola erabat aldatu zion bere bihotza Saulori. Berak ere izena aldatuko zuen eta Pablo hartu bere izen bezala. Eta Estebanen martirioan, lehenengo martirianen ejempluan, badegu goz bat eta honekin bukatuko dut ezinbesteko eguna martiritzan. Eta da barkazioa. Hau da, gorrotoari maitasunez nola baitere irabaztea. Eta Jesusek alaxe egin zuen burutzean zegoela. Eskatuz, aitari pekatu hori ez ezala kontutan hartu. Hau da, barkatzen ziela bera hiltzen ari zirenei. Dudik gabe hori komentatuko zen, lehenengo kristauen artean. Begira, Jesusek zer esan zuen burutzean zegoela, eta Estebanek lehenengo martiriak horren ejemplu hartu zuen. Jesus imitatu nahi izan zuen halako jarrera eder eta izugarrizko meritua dauken horretan. Berari gorrotoz, garrasika, harrika ari zirenei, berak ortainean barkazioa eskaini zien. Bere maitasuna jakoikoari arrazatu zion haien alde. Ez kontutan hartzeko pekatu hori. Hoxe da bere azkeneko otoitz ederra. Eta ez dakigu, baina horrek ere seguru esko bakarren bati akaso pentsarazi egingo ziola. Eskatzen dugu bada Estebani berak jagoikoak alako doai eman zion eta alako ejemplu ederra eman zigun kristau maitasuna zenbateraino aiatu daiteken. Maitasunatatik ere guri pixkat eman bezaiola eskatzen dugu.
Eta egin izago orain gure eskariak. Eskatu gure du, bereziki bere fedearengatik pertsegituta bizi diren kristau guztien alde. Jainkoikoak indarra eman dezaien eskadezaien jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santua bereziki gogoan hartuko dugu Asu Altamirasena. Jaunak bere horretan hartu eta handik gure aldekin bezan eskadezaien jaunari. Entzuna eta honak bihurtzez egiten dizkizu gure eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskerrak jakoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen, zu jaun hori beti modestea, baina poz handia goz Kristo gure pastoa, hil eta eskegina izan dietan. Honen bitartez edutzen dira, ardiaren semea alak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkiet eredunei zeruko erreino bateak. Gure heriotza desegune izan da, haren heriotzean, eta haren iztueran guztiok iztueran. Horregatik, pasko prozesa egizte gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indageten den guztiek ere, horregatik dute beti zure egintzaren gorespena kantatzen. Zuentzat eta eskolentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu
Horregatik jauna, zure semea hiriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kabeza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dugu Kristoren gorputz hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osoa Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean familian gure sendeak eta hilako guztiak bereziki. Asun, harritzazu zure orpegiaren agitan. Errokizatizkiko arren, guztio betiko bizitza egitxe dezagun. Jagoikoaren anomalia doatxoarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santu egin eta gizarte guztietan, zure agizkide izatinen santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jakoikoa guztiku hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutxean jarraituz, ditur gabe esan dezagun. Gure eta zertuta zerra, santu ezagin zure izena, etorbenik zure dena, egin benik zure naia, zerua ezagin gure ere, emain zure horretako horien, barkatu gure ezorrak, guk ez zure zorien hartzen intzizkero, eta ez honetan eran, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emain duzu bakea gure notan, zure errukiaren eskarpekakotik garri biziteitezen eta eskoetan sendo. Betiko zorionaren itxaropenea Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain dela. Jesu Kristo gure jauna zure eskala apostoluen bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenak eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, erregen izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, eman duzue bakea ekarri. Hangoikoaren hitotxa, zuen zer duzun, Ona hemen jagoikoaren dutxa. Ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren dituak.
entierro izango dugu, atxaldeko bostetan. Eta zinez hemen, baino, zazpitereten izan beharrean, atxaldeko bostetan izango. Jaun mezuekin, bere ikaz zaintzatela jai